Txorinetarrok, eguerdion eta ongi etorriak gurera. Gaur, ostiral bizitaria dira, eta hori baino garrantzitsua. Nire alabaren zorionak. Araitz, musu handi bat hemendik, 17 urte, eta animo, zei holan garra ematen. Lehen, txorineko jarritzaile zaetenok, lehen etortzen ziren, hilean behin, eta, 17 urte txoia. 17 ja. Aurrenok aldi etorri zan hori, 7-8 urtekin. Pentsa. Nuzua partzen da denbora. Gaur ostiral bizitariak eta bi errezetak garri dizkizu, beti bezala, nire lehengo izango da berezia. Ingo ditu olako torta de kazar eta pistoarekin betetako krepe batzuk eta ero gainerri ingo ditu labean. Orduan, berezitasun moduan, txorienen inoiz ez duguna izan, hemen daukagu, torta del kazar gazta, eta hori izango da, pisto bat ingo du, gero horrekin nastuko dut, ordan krematxu geratuko da, eta ero ementel gaztarekin erreko du. Eta Patriziak, klasiko bat, betiko saltza klasiko baten errezeta. Azpisuna, kafe Paris saltxarekin. Dotore gara. Hori da gure ostelditza garaian, akutzen zizkigutenekoak, olako saltza klasikoak, eta gaur egun, hasi dira bueltatzen, olakoak gero eta gehiago ikusten dira. Ikusna gero kontakotzu dugu histori xaputxo. Bai. Lehen beti bezala, hasiko gara, errezeta nola ingo duen, esaten. Pistoaren barazkiak, kipula, piper berdea, kuiatxoa, baratxuria eta tomatea laukitxo da moztu eta erregosten jarri. Lortutako pistoa, kasar-kastarekin nahaziko du eta gordengo du. Kreporearen osai guztiak nahasi eta irabiagailuarekin birrindu. Oskailuan ordu erdiz gorde eta gero krepeak egingo ditu. Esne gaina irakiten jarriko dugu, krepeak bertan sartuko ditugu, gazta gainetik bota eta laberatu egingo ditugu gainerre arte. Orduan, da lehenko klasiko, hau esne gaina hor desente eta txingo da, gaur potoldu. Potoldu ingo gara, baina ostiral bizitariak horretako dira, ez? Potoltzeko. Bisitan ekarteko jendia da gauza berezixak prestatzeko, igual honan, egunian ez dozuna ditzen, zientziar ez dozuna ditzen, astebururako prestatzen dozuna. Nik uste horretarako dira gaurko errezetak. Eta pistoak hori da. Eta gaur gaina, saiatzen gara errezeta berdinarekin gauza bat, bi erakusten, eta gaurkoan, ez dakinentzako, eta nik uste jende gehiena daki, baina pisto bat erakutziko dio egiten, eta krepe batzuk ingo ditu. Orduan, gero balio dizue pisto hau normal jateko, bilbotarrera, arrautzan aski batekin, eta krepe hauek, gaur beteko ditugu honekin, baina zeratik ez txokolatearekin, zagar konpota batekin destiarekin, hori bakoitzan nahi duena. Hiru janari. Lehengo, pisto bat ostiralerako. Hori da. Gero, sobratzen den pistoakin, krepe batzuko lan gaztakin. Eta sobratzen den krepakin urrengo egunin gozaltzeko. Hori da. Ez da txarra. Ez da txarroan, 3 eguneretako lana, egun batekin egin ja. Nik gaur, Patri, gauza bat. Hori bai. Bai. Behar dudan ez gero, eta fin geratzen nahi du, ni normalean etxean pisto egiten duenean, laukitxo hauek, haundia hauak itea ditu. Lodixo hauak, bai. Bai, honekin lortzen duena txikia fintzea, lehenago ingo zaigu, txiki moztuta dagoenean, eta gaita finagoa geratuko zaigu, eta gero gaztarekin hor betegarri moduan jungo dena krepeak, eta nik uste gaur egun berezi bat dala, ez da izango pisto, astean zehar jateko pisto, ez da, ostiral, berezi, astebururako pisto bat, horretik, txiki moztuko ditu barazki guztiak. Oso, no? Fin. Zigorrak erabili dagoen gazta, da torta del kazar izeneko gazta bat. Eta hori ekoizten da San Pedro mendilerroan iparraldean, Extremaduran. Eta da, olako, torta del kazar dan arren, nik tarta del kazar daituko notzan, olako tarta txikitxo bat da, eta gisa da, geruza, baukola gogorra baina baroti da likidoa. Eta hau itxen dana da, tapa zabaldu, eta gero, ogixakin eta holan janda, pasada bat, gaztau niri pila gustatzen jat, eta 2003-tik dauka jatorrizko izendapena. Jende gehienak pentsatzen dau, Idiazabal gaztakin pasatzen da bezala, bakarrik Idiazabala herrixan itxen dala, da, berez, Kazerezen badau herri bat, Kasar de Cáceres deitzen dana, eta jendeak pentsatzen dago, igual, gazta hau, hangu bakarri dela, baina 36 udalerri desberdinetan itxena, bertan inguruan. Beraz, oso gazta apreziatua estatu osoan, ez bakarrik Extremaduran. Truko bat, esaten dute, gomendagarria dela, gero hau, ireki eta krematxu bateko, oskailuan gorde beharrean, kanpuan gordetzea. Ero, luzaroan ez baduzu ejan behar, agian oskailuan,
baina gero ordu batzu lehenago ateratzea, eta ez barruko ebateko krematzu, eta bestela gogortu iten da pixka. Ai, zigor, ez emozionatu. Horako hau zataz itzeitea janari. Eta hori, zorrosten ibilena izela, bakizu, normalean negarra ateratzen da, labana kamutxa ganean, zorrostu dut, baina kipula honek baseukan indarra, bai. Ja. Bueno, torta del casar gazta hau eitzen da, ardixan esniakin, eta gero karduakin bai mamitzen da. Orduan, 30 graduan jartzen da, 50-60 minutuan, gutxi gora bera, eta orduan eitzen da gazta ein. Eta gazta honek dauka holan, beste gazta batekin, eztabaida edo esaten dana. Extremaduran badau beste ardi gazta bat, bai dela oso likido xamarra, ardi gaztakin bai itxen da, eta serenako gazta. Eta serenako gazta nik nagoen ezagutzen, baina antza bada, nahiko antzerakua, eta bai nahi izan zabien deitzia torta de serena, edo serenako gazta, serenako torta, serenako gazta biharrean, baina, gero legiak eta esan zabien, ez. Torta bakarrizala, kasareko gazta, eta bestia, serenakoa da, serenako gazta, punto. Zuk, probatu duzu hori? Serenakoa ez, baina bai probatu dut, Kanariar Uhartetan badaukate bat, lore gazta ditzen da, queso de flor, eta deitzen diote horrela, gaina onginen gaztategi baten nola egiten zen, azkenean kardua, hemen bezala erabiltzen dalako, da kardo berezi bat, eta horrekin egiten dute, horrek egiten du legar lana, legarra gero hemen egiten duena, ez? Eta ari deitzen zaio, queso de flor, eta, lorea kardua, ez da, lorea da, baina, bai, arekin egiten da, lore zatarra. Ura ere krematxua eta oso gozua zan, gustatu zitzaiko, benetan. Betxu, zelako oxua, niri bai, holan, ogixakin da honek, ogixa saltza dituztena, makiltxuak izango bazien moduan gogorrak, eta horrekin holan jateko, koiariakin onartzen dugu, eta edo zelan. Goxua. Gatz pixka bat, ikusten duzu, ja erdi erregozita dene, hemen ordena nahiko garrantzitsu izaten da, lehenengo kipula, gero piper berdea, gero kuiatxoa, eta tomateak horrin ditut galdarreztatu, bakizu, gura irakiten, gurutze bat, sartu segundu batzuk, eta gero zuritu inditu erreserrez. Horre gainera gero, azkarra goiteko baita, bakarri bere mamiera heliko. Hau da, bere ura, hasiak eta kendu ingo izkiot, eta orduan bakarrik hemen izango da, tomatearen aragia. Horrekin, ez dela bakizu, lurruntzen denbora gehiago behar duela, eta, azkartze aldera, hori dira, truko batzuk, azkarro. Eta bestela, tomatea beharren, tomate saltza. Horrekin biti ondo da. Neguan nik behintzat tomate saltza beti, etxian aukitzen dutenian, edo bestela, holaxe bertan. Eta abeltzaintza, Extremaduran da inguru honetan garrantzitsua da, baina guk hori bai Euskal Herrixan asko ezagutzen dugu, azkenean garrantzitsua da guretzat bai. Zeguk Idiazabalko gazta daukau, eta ardixak ezinbestekoa dira. Egisa da Euskal Herrixan bai itxen diela beste gazta batzuk beixakin, baina nabarmena, garrantzitsua, kulturala edo gure identitateakin oso lotuta dagoen gazta bada Idiazabalgoa. Eta bertan hemen bultzatzen da abeltzaintza estensiboa, ez? Edo ardi gutxi hau aukitzia, eta igual produkzioa txikiago izatea, baina horrek animalixok hobeto zainduta eta kontrol gehixaukin, ez? Kalitatea diemate zaiola, ez? Hori da, kalitatea kopuruaren ordez, edo? Nik uste dut hori garrantzitsu, hori zenbat, jatetxetara bihurtu, zenbat tokiero, zenbat jatetxe ezagutzen ditugu, ez, oso ondo ematen zutena, gero hartu, eta beste jangela bat jarriko du, jende gehiago hori ematen hasiko gara, eta askotan ipurdi berdinakin bialki, tapatzia zaila izaten da, eta etxekalte izaten da, ez, irabazi nahiak gehiago, eta ezin baduzu lehenko produktua, holan gehitzen baduzu, eta kalidade berdineko egin, ez, utzi, geratu zaitez, ekoiztu alduzun hortan, ez? Eta ematen dago gainera, helburu dana dela hori, astia, eta ez da usetan, azkenean, zuk, ez dakit, nahikoa baden badukotzu, jatetxe baten lau maikin, eta egunero eltzatzen zara goiz, da, eguerdixen bakarrik zabaltzen dozu, da, tiptau, zuretzako hobe, ez? Urtean, hori da, urtean 1000 gazta saltzearekin nahikoa baldin badukazu, zetako saiatuko zara 1500. Abil baduzu 1500 eman eta kalidade berdinekoak, eta espaizu suposatzen horrek egunean 12 ordu lanin behar izatea, hori bezala aurrera oso ondo.
Baina horreia suposatzen badizu, zure bizi maila eta ez da, eta gaina kalitatea jeistea, hobe, jarraitu 1.000 euro, 1.000 esateko bat, 1.000 esan ditu, baina, bueno, numero botatearen, jarraitu 1.000 horiek egiten, eta ondo, eta, bueno, irazten, irazi behar. Ondo, ez pasa iristen gero, hilabete bukaerara, hori ere ez da ondo. Ez da ondo, baina esan binotzun, asko dabiz, dibertsifikatzen, asko, igual, gazta, auki alde batetik, gazta itxiana eta abeltzaintzana, baina beste alde batetik bebai, hasi die landa turismoan inguruan lan eitzen. Gazten digi askok, itxen dituzte, alde batetik, bisitak eta, olako esperientziak umiekin, juetia, ez dakit, ardi gazta, ikesten zelan ikendan, edo ardixak da umiekin ibiltzen, eta mundu hori ezagutzen, eta bestetik, aukie leku askok, olako agroturismoak, hotelak, eta olakoak, angera zaitxezen. Gero gozaltzeko imaginatzot, atarako zuela, ez? Gazta zarra, edo idezabalgo gazta, edo atarako zuela. Eta etxeko produktuekin eindako janarik, eta ez? Bai. Eta azkenean hori ondo dau, ze ezagutzera ematu zure zure bizimodua, da guai dau. Baina nik esan bihotzut. Guai dau. Esan. Guai bakitzu esaten dela kalo kulturan. Zein da kalo kultura? Ijituen kulturan. Guai hitza da hizkuntza horretatik datorrela. Nekien, Bai. Eta esan nahia ero... hori, guk ezagutzen duguna. Baina, ez dakit, beraien hizkuntzan... Berdina. Baina, zerraetik da guai, ez dakit. Jatorreixa era ez dakit nunde datorren. Hori ez dakit, baina bai. Guai hitza euren gandik hartu dugula, eta gontxe pila bat erabiltzen dela. Bai, nekien. Bai, eta, hiritarrek, asko mitifikauta dauki bebai, herritarron edo baserritxarron lanak, ez? Asko, dauko tendentzia erromantizatzeko, eta esateko, behitxu ez, abeltza izan da bien jendea, behitxu ardixako lan pasiatzen, mendixan ibiltzen, zerako lasaitxasuna, ez? Estres barik, ez dakiz, baina, urbil daukotzuenok, bakizu ez, ez? Eta urrin daukotzuenek ez pentsabolakorik, azkenian, hau lan bada, eta gainera da lana, 365 eguneko animalixak baldin badaukotzu, da betikua. Animalixak ezin dutzu, eske azte burua da, eta ezin dutzu jaten emon, ze parraldan urte minaz da, 8 ordu bakarrik eitxe dolan, animalixek hori ez dakixe. Beraz, ideza balgo gazta ekoizten badozu, lana da, 24 Hori da. Denei, erronkariko gazta ekoizten, iratiko, dana, gaztak gile guztiei, Euskal Herrian egia da gaur egun, gero eta zorionez, gero eta gazta mota gehiago da euskagu. Eta ez da gertatzen... Idea zabaldala, baina... Eta ez da gertatzen Extremaduran bezala, hor torta del Kasar da zeren artean burruka dauela, hemen gu ez gara burrukatzen, erronkariko gazta, eta idea zabal gazta, eta iratiko gazta, danak onak, danak goxuak, eta gero egisa dauzela olako lehiaketa pila bat, ordizikua, eta gazta lehiaketa pila bat, eta hori dela oso publizidade ona, eta doainekoa behintzat askondako, ez? Ze asko garatzen die, garaie edo finalista edo, eta horre prentxan eta emototzia izen bat, eta publizidade dena da. Idiazabel gaztan, saria hundiena, agertzea lehengotain prentzan. Baina gero ematen dizute etiketa bat, zure gaztetan jartzekoa, urte horretako ordiziko txapelduna izan zela, eta zuk zure gaztei hori jarte, ordan zu, denda batera zoaz erosten gazta. Daude, Idiazabal gazta, ezberdina, baina bate jartzen du 2024ko Idiazabal gazta lehiaketako txapelduna. Geixo salduko da. Hombre, naiz eta euro bat garesti hau izan, horra jongo za, eskua horra juten zaizu, eta guin izan ginen, Leon inguruan, eta egia zen, estia nahi gendun, hangoa, fama zeukan, eta egiten dute gaina honena gaztain ondoan da estia, da oso goxua. Eta bat zegoen, aurreko urteko txapelketa, estil lehiaketako txapelduna. Orduan zein ekarri genuen etxera? Bigarrena. Txapelduna. Hori da, txapelduna, eta oso gona da. Benetan egia zen, gaina txikiai eta gustatu zaie, jogur naturala jaten dute etxean, eta oin arte zieten ez azukrerik, ez ezer botatzen, baina oin, estiarekin ezagutu dute, eta gustatzen zaie bai. Zelako goxua. Gaina hori niri gertatzen gata diz, ardauekin, nik ardauekin ez dut ulertzen, edo noia da ez ditu marka denak ezagutzen, orduan,
ez da, zalantzan da nagoenean, badauz punto batzuk punto parker deitzen dielak, eta batetik 100 eradoiz da, orduan batzutan jartzen da betiketan, honek 80 puntu dauzka, honek 82. 89 lortzia da oso zaila, berez, 85etik gora baldin bada oso ona da, 8,5 izatea bezala. Eta orduan bani puntu horreitan fijatzen naze, hori, erreferentzia hona da. Izan ginen Galizian, eta hanikena Albariñoan jaia, eta ertzen ziren, Iasko txapeldunan, argazkia, argazkia eta Iasko txapeldunei, da gero, egia da gero, junden da batera, eta bueno, agian besteak bere, ziur guk, eta nien ez, Albariñoan nena izagitua, baina ez bueno, erostekotan, erosiko du, zeopanitzeko zan, Egisa, dauzen gaztagile danekin, dauzen upategi danekin, ziur da, naiz eta hori, lehiaketa baten txapeldun ez izan, ziur dauela, amarrekoa, aparta. Nik Aitor Urien, txorinen izan zen Aitor Urien, hor, zagaztako hartzaina, eta bere gazta erosten dut, eta ordizin 5. geratu da, baina. Naiz eta 5. geratu, 5. geratzea ordizin, finale iristea la ostra. Berea beti hartzen dut, eta aurten, gaina hori, 5. da berak sari eta onartzen du, izan duela jende gehiago deitu diola, eta deitzen eizai diola, eta bello. Beto. Balio dugu. Ate hona da hori, eta Gernikakoa izan da, eta Gernikan ere, reago izango da. Ez da, oraindik eskara iritsi. Laister da. Datorren astelenean. Gernikakoa datorren astelenean. Datorren astean da. Han izango, aurten epaimaikide moduan noa, aurten aukera daukat joateko. Iaz ezin izan joan, ez dakit zeatik, txoriene kontuak izan ziren usteot. Ero zerbait neukan, baina guardian zinitzen geratu, ez da izer izan zen. Eta aurten, asmoa daukate joateko. Ez hartu, txoriene bukatu, kotxi hartu da, segitxuen trak! Bai. Iaz ez nintzen egon, ekarriko estazu, ekarriko zu taldi ez ez? Zer, ekipo! Eingo galdut, pujatuko galdut nikan zuazten gero. Nik esan minotzun ekartzea babarrun batzuk, hola, mañana, nahi baduzu, horako 3.000 euroko gazta bat ekarri. Lantaldeko bakotza 500 euro jartzen baditugu, aukera daukagu gazten emateko. Ez da egite, publizia hona izango zen, txorien endako pentsa de patria, audientzitan. Abenduen eskondu binaz da... 500 euro. Ez nabil oso aberaz diruz. Crossfunding, crowdfunding. Bueno. Pistoa martxan. Hartu, hasiak endu izkiot, tomateare barrura, eta oin honi, gaz pixka bat gehiago, lehen botariot, oin berriro gatza botako jo. Eta ingo du, kreporea. Kreporea egiteko, trapu bat, hau pixka garbitu. Behar duguna da, osai guztiak beti krepetan berdina direla, hau da, esnea, irina, arrautza eta gurina urtuta. Hauen hasi, alaskarekin nindalduzu, baina irabia gaioarekin ere, ez da inungo arazoik eta ondo geratzen da. Orduan, handio batean jarriko du, zehor uste dut, ez zairala sartuko agoa. Eta ingo gana da, beti truko hona da arrautza, ze arrautza oskolen batero sartzen bada, hor aukera dauko batatzeko. Gero, irina. Oso, nik biratean nahi baduzu, pistoen buruz, esango baina, martxan daukogula hemen da, ina dauela, da jatorri xumeko platera, nekazari xaki normalian lotuta dauena, ze barazki pila batera ditze ditu. Eta, badauz batzuk erlazionatzen dagoe, sukaldaritza sefardiarrarekin, beste batzuk arabiarrakin, baina egisa da, pistoa dela plater bat urtietan eta asko aldatu dana. Tomatia hemen komentatu dugu, 16. mendetik aurrera ezagutzen dugula estatu mailan, eta lehendik beste barazki batzukin itxen zan, patatakin, badau plater bat alboronia deitzen dana, ez dakit nik txorien edin nagoen edo esan dagoen... Ez du sekul ez dut entzen alboronia. Bada, olako pisto bat, esaten dagoen pistoaren aitxa ama izan zala, eta da kalabazakin, itxenan pisto bat Andaluzia inguruan, hori, piperrekin, kalabazakin, piperautzakin, eta hori, pistoen, ez dakit, lehen pistoa edo izan zana. Eta hori desberdina dauzela, mantxan gehitze olako arrautza bat, Bilbon edo Bizkaitxare erara da gehiago arrautza nahaski batekin, batzuk botatze dutzie, hauza da, alberginia, beste batzuk ez, hori, pistoak, etxiak bezala, pila bat. Eta batzuk, esango zuten, ikusi nautenean agian, zen nire oraindik gaur egun jendeak esaten dit, eta kuiatxoa azal eta guzti,
bai, kuiatxoaren azala, jan egiten da. Nik kendu behar banioke, alberginian esan duzu, alberginiari agian azala ez da horren xamurra, baina bestela, nik beti egiten dut kuiatxoa bere hortan osorik. Eta zuk pipergorri barik. Eta pipergorri ez botatzen, ni berrearekin beti. Baina hor ere, pipergorriarekin, tomatea esan dakoa, tomate osoa, ero tomate saltza erabili dugu, hor nahi duguna. Kontua da honek egin behar duela, eta honek oskailuan ordu erdi behar duela. Itxoin pixkat, eta erotorriko gara. Krepeak egiten, eta hau, gure kasar torta gaztarekin nazten. Bueno, nik uste dut, ja dena erdi prest. Hemen banatu dut, daukat, pixatu dut gutxi horrela, zenbat pixu daukagun, hemen pistoa, beste hor gorde dut, eta da, torta gaztaren pixu berdina, pixkat gehiago. Ingo dena krepeak hasiko gara egiten, da gero irekiko dugu, gehituko diogu, eta naziko dugu. Eta hemen bestaldean, labera jongo dan, sartagi bat behar dugu, ero zerbait ontzi bat. Hor jarriko duguna da, esne gaina. Oin, lurruntze pixka bat, botako diot, gatza eta piperbeltza, eta hori izango da, saltza moduan. Orduan, krepak ingo ditut, beteko ditugu, hor sartuko ditugu, eta hemendik labera gero hemental gaztarekin. Orduan, hau hemendik, gatz pixka bat, piperbeltza, eta krepak itxen hasiko naiz. Bueno, pistua bukatu dugunez, nik, esango dut badakizu, oso plater osasuntxua dela, eta jaleikela bakarrik plater nagusi bezala, edo bestela jende asko jaten da, arrautzakin komentatu dugu, baina jende asko jaten da, arrozan lagungarri, arraian da aragixen lagungarri da holan. Eta arrozakin, lehenko gurean, irakorrean notizi bat oso interesgarri xa, eta da, nik ez dakitzuk ekotzen hori txuria arroza itxeko momentuan bertan, edo lan egun balen hau edo eitxia da gero berotzia. Gu momentuan bertan, baina gero beti normalean soberan geratzen danez, gero berotzen dugu, 2 egunetara behar dugun einean. Bitxut, dau almidoi bat, dala almidoi erresistentea da karbohidrato mota bat oso nadala digestiorako eta mikrobiotan dako, eta hori lortu leike arroza, pasta, lekaliak lehengo etxean egosi, gero 24 orduz utzi osten, eta gero berriz berotzen. Eta horretan, horako elikagaietan eta agertzen da, edo almidoi hori sortu iten da, eta hori jatia ona da. Beraz, ondo iten dutzu, tripari, digestioari, eta hori naturalki lortu lehike beste janari batzutan, platanotan, mangotan, gaztainatan bebai, pipakan, akardoak, da baukie, naturalki, elikagai batzu, baina bestiekin bebai etxian sortzeko aukeria dau. Orduan, betxo, hori jakitia be ez da utxarto, da piztu hain, ez dakit, egun balen hau da, arroza be, eta horan, aukeria badau. Nik egia esan hori etxean beti normalean gehiena, ia dena egiten dut desente eta ero 2 egunetara berriro jaten. Hemen krepa lehenengoa esan ditu, lehenengoa ez da jaten, ez gaina gordini dago, bestalde gordini dago, patria. Hau bai esetz. Beti lehenengoa ez da egiten, hau da, erabiltzen da. Da, satarra geratzen dalako edo segatik? Ez, koipea gehiagi hartzen duelako eta ina holan, ja, oin ematen dio, ja, nahiz eta pizkat gehiago iskinetan eman diodan, lehenengo geruza beti koipe erre, gurin erre zaporea dauka. Hemen, honek trukoa da, gutxi gara minutu bat alde batetik, hemen zatute, burbuiatxo honek, burbuia txiki hauek azten direnean ateatzen, hori da, beste alde egin da dauela, eta gero da, sardezka baten laguntzarekin, eta eskuekin, pixkat erre, beroa dago, eta gero, beste aldea, beste minutu bat. Eta gero, ez da usetan, beti komentatzen duguna, ez da usetan olako krepak eiteko sartagin berezirik erostiolan, ez da usetan. Daukaguna etxian hau beti erabiltzen duguna, temperatura hasieran ondo baduka, ez da inungo, hau da, saltzen dugu, badaude batzu dila, zapalauak. Erakutzei kamarai. Hau da, oso lizuna, A ber, proa ingote, ia ona dauen edo ez. Ziur? Proa inbida ez? Ez dakit. Hala, neurria izorratu dit. Ta? Da gazta fuertia, Bai. Gazta bat potentia. Bai. Ez pentsau, asko ikuste oso egolan, oso krematxu dala da, pentsau zeike, igual olako gazta krematxu hau zela da, ez. Ez. Zapori dauka ikusgarria. Indarra dauka. Bai, badauka, ardiana da azkenean, ez da
behi gazta bat. Guk hemen, olakoak normalean krematxoak eta behianak eta izaten dira. Eta hau, kontuten izan da, ardiana dela, indarra, baduk. Zakitu ze gaztak daukan indarra? Indala, irurogeita hamarkadan, Txinan, hegoaldian aurkitu zabien momia batzutan, olako lepuetan partikula txuri batzuk. Eta, aztertu zabien, eta ikertu zabien hori zala kefirra. Edo, kefir edo... Olako esne hartzitu bat. Olako esne hartzitu bat. Eta hori da, gaur egun ezagutzen den gaztarik sarrena, 3.600 urtekin. Beraz, 3.600? 3.600. Beraz, horrek aukio izan usaia, be? Auskalo. Hemen, usaia daukagu, potentea, ni hemen kristo bat ikan nahi, naiz? Nahi nuen holan, ustu erakusteko zelanei, baina ikusten dut, hau, honena dala, hartu, eta zabaldu holan. Holaxe, errexagoa. Eta sustantzi guztia. Bai esaten dabe, bere azala ez dala komenigarria jatea. Hori esatea, azalak eta, batzuk jana aldira, baina bestatzuk ez dira komenigarria. Eta hau, ez da komenigarria jatea. Oso. Ona hartu. Bai, ez da komenigarria, ez da txarto ingo jatzuela, igual tripako mina emongo zuela da. Osa, ez da... Ez daude bekatuta, ez da komenigarria. Ez. Daude bestatzuk, sintetikoa direnak horre plastikoak eta izaten direla, plastikoen jatorriko, olako kanpoko geruzak, eta horrek noski ez zindira jan, baina bestela, hau, esate dute, gure barruko mikroorganismo kopura handitu ingo dela, eta batzuei, kalte inaldiela. Hau horrela bakarri jateko ere. Beti izaten hemen pistoa osasuntxua da, pistoa arrautzakin da arrozakin igual bai. Gazta kopuru honekin da, ostiral, bizitarienako errezeta bakitzu barikuetan, ekartza dutzu egula, olako errezetak familitxeakin elkarbanatzeko, eta olako gauzak itxeko, beraz, hortarako aproposa. Bai, utzi dezagon hau pixka lurruntzen, batzuk krepe batzuk ingo ditut, eta gero erakutziko izuen nola bete, sartuko ditugu hemen, 3-4, olako irukiak ero ingo ditut, eta gero gazta emental gazta eta labera gainertzen. Tita. Zutxistua jotien badeko zu oitxuria? Patri? Oitxuria? Bai, ez da izo zenin, nik juten azenin bakarri banoen, txarto joten otxistua, baina... Ez dago oitxurarik ez. Ez dago oitxurarik. Zeta datorrik galderia, o... Ez, hori txistua jotzen nahi nintzen, eta otu zait, bapatean, ea zuri, otxura bat. Bueno, hemen ja, ikusten zuen, ja esne gaina, ja lurrundu da, gatz eta piperbeltz puntuan jarri dugu. Jarri dugu hemen gainean lau, krep. Eta orain, ze gaztera biliko dugu? Emmental, dear Watson. Bai, emmental gazta. Orduan hemen, gazta bikoitza izango dugu, daukagu barruan, kasar gazta, eta gero, gainean, hori emmentala. Laktosan alergiarik baldin badaukazu etxea, beste errezeta batein. Bai, mesedez. Eta oin, esan dakoa, labea, 250 gradutan daukat, goitik berua jarrita, eta honek, boixe, denbora ez dakit, 5 minutu iraganda ero, jun ikusten, ze mauz dago, baina nahi duolako geruzatxo bat olan gainerrea kolore, urre kolorekoa kurruskari, eta hoxe jate datorkoa, guen bilartean gu krepeak hemen jako ditu. Oso, no? Hortu bate. Ez dauka azukerik ez daga? Ontsi batako. Bauka kolori horrek ja, Hombre, tope jarri dozat, Billo esan itxasten dan. Honek hor burbuiak sartu ditugu koina hauan, ez? Hoi da urrengo pausua. Baina, hemen da oin, poliki, denbora pixka batein. Hau batu binotzu baina. Animo! Lasai. Erdian jarriko du bat. Nik uste gaina razioa, gero, segun ze jan behar dugu, baina batekin nik uste neikua dala, jakinda, ze saltza daukan. Barrukoa ere gaztarekin eta betia da, hau, astuna da, ez da hola... Normalian, beti... Asko jatekoa. Ez dakit zure etxean pasatzen da, baina beti, norbaitzen etxea soi zenean,
plater bakarra ez da izaten. Ze beti pikote horako norbaitek ataratze dutzu gauzak, orduan. Bai, ziur, honen baino lehen hau zehose jarriko da bera. Lehenguan izan genuen afaria eta izan zan dana, azkenean, bakizu maila jarri genuela, Patri? Bai? Maila jarri eta ez genuen mailan ez ginen eseri. Han elkartea dauka, holan barra bat erdian, sukaldea eta jangelan artean, eta joan itzen gauzak atatzen, edan zute ginen dana jiki kontu kontari, eta ez ginen eseri, eta maila montauta geneukan bestalea. Bueno, bamen dauzkazue, gure pisto eta torta kasar gaztarekin betetako krep gainerreak. Deli, egin ohoreak, mesez. Hala, ba. Ja, betegarria... Hemen ikusten di, barazkixak... Ez, garbia, ez... Gaina, nik gaia entzun dut, eta Patri zegoen esaten, pistua oso osasuntxua, garbia... Berez badala, Baina, bueno, beste ikutu batekin... Osuna. Errezeta honek arazo txiki bat dauka. Berua bezain ona. Esan, zer arazo. Hemen tal gazta jartzen gainean, ez da horren beste ezberdintzen gazten. Lehen pistua probatu duelako lan gaztarekin. Bezaden gazta gogorrata, baina benetan... Osuna. Gazta zapori dela, oso goxua, eta nik ontsaingot azpizuna. Nola, baina esan? Kafe Paris, erara. Eta nola iten da hori? Ontsa esango dut. Kasolatxo baten oiasko gibela gorritu, gero patxarra gehitu, eta alkola lurruntzen danian, ez negaina botako zau. 5 minutu kozinoko zuertainean, da gero irabiatu ingo. Irabia gehiura gurina karratutxotan, ziapia, eskaia eta kurria gehitzuko, berriz irabiatu, da azkenik egingo sartagin baten azpizuna, eta gero zerbitzauko saltzaken. Beraz, olako errezeta klasiko batez, lehen hosteleritza eskolan ikasten zana, eta ontxe gaur bat txorien egingo duguna. Horrei, ni pentsatzen hauen zala Parisekoa, baina antza ez dela Parisekoa, ez? Bi berzio daude. Argi dagoena da, Ginebrakoa dela, Suizakoa, baina lehenak esaten du, 1930 urtean, hor Lekok de hor jatetxean, hau da, urrezko oiarra jatetxean horre bubiak senar emazteek sortu zutela, eta gero beste bada, Café du Paris, Café de Paris jatetxean, han asmatu zala 1952 urtean. Orduan, berzio bi hori daude, kontua da, errezeta sekretua omen dela, ez dakite, benetako errezeta inok ez dakite, hau da, esaten zan honen inguruan igoratzen da ezela, krematxua, belartxua, hor belarre usaintxuak eta erabiltzen dira, gero gozo puntu bat, ze berez ketxupa eramaten du baita pixka bat. Ketxupa bai? Bai, ketxup pixka bat zeraman. Eitu. Indartsua eta pikante puntu batekin, hor, ziapea eta erabiltzen dolako. Hor, patxarrak eta erabiltzen dira, baina esan dakoa. Berez, errezeta sekretua da, baina gaur egun, hasi dira, 2 marka daude holan elikagaiak eta egiten dituztenak, eta saltzen omen dute, indakoa, etxerako. Orduan aukera badago, berez beti entrekotarekin, entrekota izango zen, haragien saltza bada, baina gaur egun bada omen daude, ni zarean ibili naiz, eta errezetak aurkitu ditut. Arraiakin eta barazkiekin ere baita. Berdina, errezeta hau. Beitu. Orduan, lehenko klasiko bat, eta lehen, hasieran aipatu duguna, klasiko bultatzen ari dira, eta horre gozan, gutxinaka badabiz bueltatzen. Sukaldaritza berriaz izanean Frantzian, eta hori klasikoa pixkat alderatu zituzten, kendu zituzten, baina jente horrein arira, hemengo, betiko errezetetan, olako, Wellington azpizuna eta horiek eta etorri dira, eta jatetxetan ikusteko aukera zegoen, alen garai batean, horrek guk hosteletzan ikasi genituen, famatu ez direlako, baina zer gutxi gehiago. Bai, zigor, gibelak, hor, eta gero... Gibelak, gorritxu itxut, eta patxarra. Oso, ondo. Hemen, xerezardua bebai ondo doia, baina, gero, patxar bat. Eta hemen makiatzen eta egona zenian, gero ez da maiak. Eta gaur zein biozu, da nik babitxu, gaur inbiot, hori, Café Paris erara. Eta jota, zea Café Paris, zelan itxen da saltza hori da, gibelakin. Eta, baina ez dut jango. Baina, jaten dozu gero pateakin, hola, igual, ataratzen duzu pate saltzakin,
eta janingo zinun. Bai. Baina gibela ikusten zunean tartean, gibelak atzera itxautzu ba. Azkenean pate saltzak eta horako fua saltzak eta horrek asko jaten diba. Hau, bardin. Azkenean pate bat da, eta ez da berdina, horra aldat, pate bat da, nasketa bat, non gibela egon behar den, txerriarena, atearena, antzarrarena, eta hor klasiko handi bat baita baizen, eta nik etxean oraindik egiten dut, untxia saltzan egiten dudanean, bere gibela kozinatzen dut, eta ero saltzarekin birrindu egiten dut, eta benetan saltzari ikutu zoragarria ematen diola, oso goxua uzten du, eta hor, holan dana jaten da, gure etxean, untxian dena da, ze burua ere egiten dut, zene bikoteari, untxiaren burua gustatzen, hartu, mingainatatze gero garunak, eta, txupatzekoa da, baina gustatzen zaio. Zigor, ontxe hau, barrura, esne gaina, sua jeitxin dotzat, su ertainera, eta hemen kalkulauko ditugu 5 minuto. Vale? Eta hori joango da, apurtxoa kozinatzen, irabiatu ingo, eta gero irabiatuta daukogunean gehitxuko zau espeziak, emitxen dauzkat eskaia, apurtxoa freskoa izaten badago be, kurri puntutxo bat, nik hau ez dakit tradizionala izango da. Oso klasikoa. Ketchupa esan dozunez, hori apurtxo bat espezia puntu hori, pikante puntu hori, bebai, Dijon ziape hau bai klasikoa, eta gurina. Ero joango gara, gaitzen, eskatzen dauzkuna, beti esaten da bezala. Eta hau bai da, balen esaten zan, hau zan azkenean kurin saltza bat, oso, suitzan armatua, baina azkenean ginebra bak hor Lionekin mugan hor dago, eta oso ikutu frantzesa duga, gurin pila, nik zenbat aldiz aipatu dut, frantzian lan iten nuenean, han, sukaldaleri burua, zeukan olako kaja bat dana gurinarekin, eta saltzak ziren oinarri ezberdinak, barazkiekin eta salda ezberdinekin, eta ero loditzea denak ziren gurinarekin loditzen. Jun gurina botatzen, eta adaskarekin nazten, eta oso krematxo eta hori, baina astunak eta pixka jateko baina oso frantzesa. Horrek ikusinen lehenko gunean, gauza bat gurinana, erostia gurotena, eta daulako, ontzi antzerako bat, oskaioan aukiteko, eta da, kanpai moduko bat, urakin jarten dana. Urakin? Bai, ura holan beruakin jarten dana, gero bueltien bototzazu da, ez dakit, erakutziko otzut argazkixa, holan zelan funtzionatzen dauen, eta orduan gurina daukotzu beti pomada eran. Baina hori gurinan dako ona, nahi dut esan, ze orduan gurina erabiltzen duzunean, berotu ingo da, gero ostu ingo da. Eske igual ura normalakin da, ez dakit, ointxolan esan dutzu, baina, eske bidixo bat ikusi naden da nik esan den, baina gurina pomada edan beti, nera ametza. A ber, hori egia da, gu jatetxetan, lehen onginean hotel batean, eta han geneukan sandwichak eta pila saltzen genituen sandwichak eta plantxan askotan itezan, eta geneukan gurina beti plantxan onduan hemen iskina batean, eta egoten zen beti pomada eran. Orduan hartzen egon brotxa bat geneukanan, eta eskatzen zinoten zerbait, normalde honen sandwichak eta izaten ziren da, igurtzi eta plom, plantxaren egiten genituen, ez? Eta han, baina egi esan ona beretzako gurinan dago ez da berotu eta ostu ibiltzea. Ja, ez dakit, konto gotzut. Zu hori behiratuko du gero. Sartaia bero, eta gure azpizuna. Azpizuna edo zigorrak esan dagoena, berez entrekota. Hortan be badau jatetxe baten oso famatu haindan saltza bat, frantzesa hau bai Parisen, lentrekot. Hola da jatetxe bat. Deitzen da horrela, lentrekot. Deitzen da, lentrekot jatetxea. Plater nagusia jatetxe hortakoa? Entrekota. Eta bai, eta itzen dituzte entrekotak saltza berezi batekin. Berez, sekretua dana, baina, ziapea tartian, piperra, holan esne gaina, eta bai oso famatu indala orduan. Sekretu ez dana, eta inontzako da, azpizuna ero egin behar dauzu, oskaiutik ez atera, eta gero jarri. Hemen, lodiak diren olako harakiak eta azpizuna, ero txuleta bat lodia, konbenira ordu batzuk lehenago kanpuan eukitea, azkenean guk ohitura daukagu gutxi egin da jateko. Gutxi egin da jaten badugu, oskaiutik ataratzen badugu, gainekoa gorrituko da, azpikoa gorrituko da, baina erdiak geratuko da gordinek eta hotza. Gune duguna da gutxi egin da, baina kanpoko temperaturak. Horretarako, eukin behar duguna, ordu batzuk lehenago kanpuan. Omen dago truko bat, aztu jatetxe batean, zeuskaten txuleta guztiak, kanpuan atarata, saldu bat dituzte, eta oskaiutik atara behar badute, golpe txiki bat mikroin labean, eta mikroin labea bakizue barrutik kanpora berotzen duela. Horren, segundu batzuk epeltzeko pixkat. Hor, esan dezagun txapuzegia bat, txapuza txiki bat,
baina, bueno, hor dago truko bat, hori gertatu baldin bat. Eta gero gisa da, horan, inja da, usten baitzu zuolako aluminiozko bandejetan, eta horren nola ditzen die... Hor, komeni ez da, utzi, eta ero pausatzen ustea, estalita aluminio honekin, 5 minutu bere likidoak eta hor gelditu daitezen, barruan ondo. Bai, itzaldita eta aluminio, hori da. Eta, hau, irabiatu ingo. Bueno, berez, segun, hau egia da gutxi inda dagoelako, eta hori, bestela, hobeto, zutatik ateratzea. Nahi desa, kasu hontan, izan plater batean eta aluminarekin. Hemen egia da, ekusita, zerniz eman dizun buelta. Hori da, buelta eta buelta, hor bai utzi aldugu, pixkat kozinatzen. Hor saltzen dituzte, horre jatetxetan hemen aipatu izan dut, horrek harriak hor, momentuan egiten jarraitzen duela, eta keia dana, eta hori nien zeski gehiago. Eta, bueno, errezeta sekretuekin jarraituta. Badaude munduan zehar hainbat eta hainbat errezeta sekretua direnak, inok ez dakizkina. Lego eta behin, berrizko dantzariek hartzen duten dantzen indagero pontxea. Berrizko udaletxean gordeta omen dago errezeta hori. Maritere Albertik txorienen ez zigun kontatu. Berea da errezeta, eta zantzio, ez, ni hiltzen azenean, hartu, eta kutxan, babes kutxan eroan udaletxean dago, orduan, errezeta hartu, tatar alko dute, bai bestela, inok ezin du jakin. Zentzau, hemen txe, irabiatu dugu, eta ikusten dozuen, krematxu geratzen dala, baina ointxe, krematxua utziko gurinakin, diziratxu hau, gehitxuko zau bai. Espeziak, eskaia apurtxoa botako zate. Dandana eskaia bauka zapore, potente. Desente. Hemen txe, kurria. Indi aldera junda. Hori da. Dion ziapia bai. Hemen txolako koiaratxo bat, eta gurina gehitxukotzat erditxa, da gero joango gara pomada eran dau, horan laukitxotan, erditxa gehitxukotzat, eta joango gara kalkulatzen. Asteburu honetan ateako zaete zuen gurasoen etxetik, lagunen etxetik eta menua janda gero kilo pare bat gehiago hartuta, baina irriparra handi batekin. Hori da. Bueno, beste errezeta bat sekretu dela, ez da infamatua, berrizeko pontxea moduan, baina Coca-Cola baita ere, horren errezeta, inok ez daki. Gero, nola, Big Maca horren saltza ere ez da sekretu omen da, ez? Sekretua di, baina gero, kola freskagarria bai, pila bat dituz. Naiz eta zaporia holan euneko imitatu, egisa da, nahiko antzerako dira, ez? Nik hor esateko kalimotxoa segun zerekin iten dizuten, nabaritzen da. Igatzen dozu? Ni bai. Bai? Ni bai. Hene? Ni bai, xo bai. Bueno, saltzia inja, emongo zau, gatz puntua, piper beltza be. Beldur barik. Bota beldur, a ber. Bitu, ketchup aipatu dugun hortan, Heinz ketchup markaren hori errezetaren sekretua da. Nik uste dut hor marka bakoitzak berea izango du, eta esango du. Ez gurea hobea da, eta inok ez daki. Hori ez? Eta gero egisa da, betu, nik maonesia, aitortu behot, etxian gutxi dan etxea dutela. Eta normalian, potekoa daukotela etxian. Eta nik adibidez naz, marka baten oso fidela eta salea. Eta nire ama beste batena da. Eta, gotatzen dauenean, edo itxen dauenean sanguiz bat, nik igartzen dut, ez tala, nik etxen jartu dutena. Zauka zapore, ez dakitan garratza bat puntu bat ola nazido haua. Baina zurama da. Eta isilik. Ez da zenuen, horkea jan bat egin gaz. Zego xua. Hombre, eta krematxua. Eta hori ez dutzatela gurindana gota, Bueno, baina bestela... Botako zan, Botako zan, bai. Horrela izaten dira honen saltza hauek. Plater bat? Baina, bai, platertxo bat. Atarako? Bitu, jakan dago, nik hori enekien, jakan la campanilla tabernako patatak, han oso famatua ezien, eta hauek sekretua zeukaten, taberna hori oindala 10 urte itxi izan, nik entzun daukate, eta jabeek salgai daukate eta pataten errezeta ere. Hau da, jatetxea taberna hori hartzen duenak, berarekin eramango du, patata horien sekretua, baina ez duela lortu ez dakit. Otri, zer? Animauko gara? Ez. Astelenian 500 euro bakoitzak. Gero jatetxe batean inbertitu beharra. Utzi, Patri. Txartu azten gara. Gehi, gastuak gehitzen ari dira, eta ez. Azkenien, lehen egon gara ardita zitze ez, 500, 1000 gazta saldu harko ditu, 500 beharrean. Eta ez dakit nola moldatuko garen. Bueno, patatak eta gazta ez da kombinazio txarra. Sekulaz. Ez dana kombinazio txarra beda, gure gaurko platera, azpizuna, kafe, Paris saltxarekin.
itali. Iturrieta. Botatza agatza azpizuna, jontxe. Bai, hasieran bai, behintzat, hasieran bai. Eta gero, bueno, saltza egia da, holakoetan beti, kontutan egun behar da, ze saltzarekin, edo zerekin joan. Puntuan dago, Puntuan bai, oza, ez dago oso gutxi behina. Neurrian. Baina hori, bainetan, azpizuna hotza ataratzea barrua, utza hundia dela, Xo, no. Oso goxua. Oso goxua? Erra. Saltzea, nik uste dut gordetzekoa badala. Azpizuna gutxi, baina saltza asko dauko, beraz, patatakin, kreponekin, gaurko eguna benetan berezixa, ostiral bizitari hau. Eta, asteburako planak. Nik gaur, araitzekin lehenko eta baina faltzera joango gara, eta gero parrandan doala lagunekin, eta biarre parranda botako du, eta zuek ere berdina intzazue, hori bai, astelenean, gurera. Gurera, eta gero, Gernikara. Ale, agur! Agur!